bai. Inautek eskatu da, kultura batzordean sartzea. Batzordeko... Bale. Ditzen dut berdina eta bukaten Hor daukatzu flexoa. ja ez da flexoa, da presbizia. Mariela, hemen entzuten dozu? Hemen entzuten doztezu? Bai. Bale. Eskumak aldera. Bai. Bai. Akoplau itxen zan, ez da? Bai. Zuek be ondo? Bai. Ondo entzuten dozu. Eta ez bada entzuten, esan ondo entzuten dala. Bueno, atzaldeon, ongitorri danoi, ongitorri plazi, bakarri zen. Hasiko gara urko osoko bilkura, lehenengoko puntua 2024ko azaroak 5ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. Bigarren puntua, hiri antolamenduko plan berezia behin betiko onartzea. AE 39 Fagor San Andres eremuko P1 eta P4C lursariek bat egiteko. 2024ko uztailaren 11an tokiko gobernu batzarrak Fagor Arrasatek sustatutako eta Kreanek idatzitako 39 Fagor San Andres AEko P1 eta P4C lursatiak fusionatzeko hiri antolamenduko plan bereziaren dokumentua hasiera batean onartzea erabaki zuen, zenbait zehaztapenekin. Jarraian, 20 egunez jendaurrean jarri zen eta jendaurreko erakustaldian ez da inolako alegaziorik aurkeztu. Udal zerbitzu teknikoek egindako txostena aztertu da eta zehaztasun batzuk eman dira. Horiek horrela, hirigintza transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak proposatzen du, bat, behin betiko onartzea hainbat zehaztapenekin Fagor Arrasatek sustatutako 39 Fagor San Andres AEko P1 eta P4C lursatiak batzeko hiri antolamenduko plan bereziaren dokumentua.
planaren sustatzaileak aurkeztutakoa. 2. Agiriaren ale bat bidaltzea Gipuzkoako Foru Aldundiko antolamenduko eta lurralde sustapeneko departamentuari, dagokion erregistroan gorde dezan. 3. Indarrean sartu dadin, erabakia eta planaren hirigintza ordenantzak argitaratzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Gainera, argitaratzea behin betiko onartzeko erabakia lurralde historikoan edapen handiena duen egunkarian edo egunkarietan. Ekarpenik badau? Boskatzea eskatzen duzu. Puntu honen alde? Bueno, ni Fagok agesteko langile bezala azten ditu monaz. Ados, boskatzera pasatzen gara. Puntu honen alde? Puntu honen aurka? Abstentzioak? Beratzi abstentzio eta 11 baiezko. 10 baiezko eta 9 abstentzio. Bale, 3. puntua, historia eta arkitektura ondarearen katalogoan egin beharreko aldaketak hasiera baten onartzea. Arstako hiri antolamenduko plan orokorrak 2016an sartu zuen gaur egun indarrean dagoen Arrasteko historia eta arkitektura ondarearen katalogoa. 2022ko ekainaren 28an Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politikako sailburuak Leze Txikiko aztarnategi arkeologikoa eta bere ingurua babes bereziko kultura ondasun izendatu zuen, arkeologia gunearen kategoriarekin. Adierazpena ez dago aporekin batera onartutako udal ondarearen katalogoan jasoa. Horrez gain, udalak honakoak ere egin gura ditu. Telleria, Teia Labea katalogoan txertatu, eta Uribe kaletik Loramendi kalera doan zubia katalogotik kendu. 2024ko urrian, kontsulta publikoko epea ireki zen eta 2024ko azaroaren 5 bitartean Arrasteko web guneko gardentasun atarian egonda eskuragarri. Ez da inolako iradokizunik egin kontsulta publikoko epe horretan. Horiek horrela, hirigintza, transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Hasiera batean ontzat ematea historia eta arkitektura ondarearen katalogoan egin beharreko aldaketak. 2. Jendaurrean erakustea, 30 egunean, iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialen argitaratzen den egunetik hasita, interesdunek bidezkotzak jotzen dituzten alegazioak eta iradokizunak egin ditzaten. Aldi berean, testua udalaren web orrian ikusgai egongo da. Jendaurreko erakustaldian erreklamaziorik edo iradokizunik aurkeztu ezean, behin betiko onartutzat joko da, udal plenoak akordiorik hartzeko premiarik gabe. 3. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzako sail eskumendunei bereien txostenak eskatzea. Hitzartzerik? Boskatzea eskatzen da, puntu honen alde? Puntu honen aurka? Abstentzioak? Hamaika baiezko eta 9 abstentzio. Bale, 4. puntua, udaleko presentzia kontroleko sistema hornitzea eta mantentzea. Barne hartzen dituena, software maila eta fitxaketa terminalak kontratuaren 2. luzapena. 2022ko abenduaren 31an Arrasteko udalak eta Premium Digitek etxeak udaletxeko presentzia kontroleko sistema hornitzeko eta mantentzeko kontratua sinatu zuten. Horren arabera, mantenua emateko epea urtebetekoa izango da eta beste 3 urtez luzatu ahal izango da, gehienez ere 4 urtez. 2023ko abenduaren 5ean udalak kontratua urtebetez luzatzea erabaki zuen. Kontuan izanik kontratuaren iraupen epea bukatzear dagoela, pertsonen batzordeak honako proposatzen du. 1. Premium Digitek etxearekin sinatutako kontratua 2025ko apirilaren 1etik 2026ko martxoaren 31 arte luzatzea. Kontratuan ezarritako baldintzetan. 2. Luzapen hau derrigorrezkoa izango da kontratistarentzat. Beti ere, aurrez abizatzen basaio, gutxienez, hilabete 2 lehenago kontratuaren iraupena amaitu baino. Hitzartzerik? Hau batez, onartzen da. 5. puntua, 2024 EIO 0011 espedienteko hobari eskaera onartzea.
Herritar batek idatzia aurkeztu du titularra den jarduera ekonomikoaren izenean, jardueraren lokalaren obratik eratorritako instalakuntza, eraikuntza eta obren gaineko zergaren kuotan, urtasan eta zabortasun obaria aplikatzeko eskatzen. Ikusita baldintzak betetzen dituela, proposatzen da, honestea, jardueraren lokalaren obratik eratorritako instalakuntza, eraikuntza eta obren gaineko zergaren kuotan, urtasan eta zabortasan obaria aplikatzeko eskaera. Hitza? Hau batez onartzen da. 6. puntua, 2025ko ordenantza fiskalen behin betiko onarpena. Udalbatzarrak 2024ko urriaren batean egindako bilkuran behin-behineko izaerarekin 2025 ekitaldirako ordenantza fiskalak aldatzea onartu zuen. Jendaurreko erakustaldi horretan hainbat alegazio jaso dira. Jasotako alegazioak aztertuta proposatzen da ondasun higiezinen zergan, etxebizitza ugariko ondasun higiezinetan, eguzki energia edo energia berriztagarri sistema jartzeko egindako inbertsioaren araberako obaria ematea. Beti ere, zergaren dirubilketa arriskuan ez jartzeko gehieneko inbertsio baten mugarekin. Hiri hondakin solidoak biltzeko zerbitzuan, Debagoieneko mankomunitateko garapen ekonomikorako eskualde agentziak zuzentzen duen enpresa ekintzetarako zentroan, dauden enpresei 185ko obaria aplikatuko zaie. Alegazioetatik at, ibilgailuen gaineko zergan, zerga kuotaren 100ko obaria izango dute ibilgailu historikoek. Ibilgailuak historiko gisara katalogatuta egon beharko du. Horiek horrela, Ogasun Batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Ondasun higiezinen gaineko zergan, obariaren inguruko alegazioei dagokienez, egindako alegazioak ebastea eta aldaketak onartzea. 2. Zabortasan obaria aplikatzeko alegazioei dagokionez, egindako alegazioak ebastea eta aldaketekin onartzea. 3. Honestea ibilgailuen gaineko zergan, ibilgailu historikoen obaria araudi berrira egokitzeko. 4. Behin betiko onartzea 2025erako ordenantza fiskalen aldaketa, 2024ko urriaren batean egindako bilkuran hartutako akordioaren terminotan. Akordio honetan jasotako aldaketak sartuta gero. Hitzartzerik? Ander Garai? Ez, motze, guk alegazioak sartuta gero proposatutako aldaketekin ados gaz, eta horrela esan gauen batzordian baitza, 4 puntu dauko onartzen gauen puntu honek, lehenengo 3 diaz aldaketak, eta 4. behin-behineko onartzea ordenantzak, gu abstenitu inginen behin-behineko onarpenian, eta behin betikoan bebai abstenitu ingo gara. Eskerrik asko. Bueno, bozkatzera pasatzen gara, aldaketen alde, aldaketen aurka, abstentzioak. 11 baiezko eta 9 abstentzio. Zazpigarren puntua, 2023ko abenduaren 31ko dataz, udal inventarioaren aldaketa onartzea. 2023ko abenduaren 31ko erreferentziaz, ondasun eta eskubideen inventarioa egunartu da. Toki araubidearen ondasunen araudiaren 33 bat artikuluan esartzen da inventarioaren zuzenketa urtero egiaztatuko dela eta aldi horretan ondasun eta eskubidetan izan diren goraberak jasoko direla. Udal inventarioaren azken egiaztapena 2022ko abenduaren 31ko data referentziaz hartuta eginda. Ogasun Batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Ondasun eta eskubideen inventarioaren zuzenketa onartzea 2023ko abenduaren 31ko egoera erreferentziatzat hartuta eta 2023ko aldaketak barne hartzen dituena. 2. Udalaren ondasunen inventarioan 1.1.052 epigrafean ESLD bat hiri finka eta eraikin modularraren izaera aldatzea, ondare ondasun izaeratik jabari publikoko ondasunera. Hitzartzerik? Hau batez. 8. puntua, Arrasateko udalaren euskararen erabilera plana 2024-2027 bitartekoa onartzea. Arrasateko udalak 19/2024 dekretuaren 5. artikulari jarraiki,
Zazpigarren plangintzari dagokion Euskara Plana 2024-2027 prestatu du. Aurreko planetan ezarritako ildoak egungo egoerara eta beharrizanetara egokituz. Orain arte emandako urratsak egonkortuz eta datozen urteotarako lehentasunak ezarrik. Zazpigarren plangintzaldiaren helburu nagusia da Euskara zerbitzu hizkuntza izateaz gain, lan hizkuntza ere izan dadin urratsak ematen jarraitzea. Horretarako lan ildo hauek proposatzen ditu. Udalean Euskararen erabilera sustatu eta bermatzea. Euskara ere lan hizkuntza izateko neurriak hartzea eta langileen euskara gaitasuna etengabe hobetzea. Horiek horrela, Euskara Batzordeak honako hau proposatzen du. 1. 2024-2027 Arrasateko Udalaren erabilera plana onartzea. 2. Akordio honen berri ematea Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburuordetzari. Hitzartzerik? Joana, ez dakit ez dut begiratu norki jaso dagoen lehen hau ez? Joana Sánchez. Apatzaldeon, gu puntu honetan abstenitu itxenga, ze ez planagatxik berez, baizik eta bere garaian ekarpen bat egin genuelako eta gobernu taldearen, edo hobeto esan da, Podemosen erantzuna ez zelako egokiena eta laguntzailena izan. Eta horregaitxik abstenitu itxenga. Ados, Joseba Azpeleta. Zalean guztioi. Eskuartian daukotzue Arrasateko Udalaren Euskararen erabilera planaren hizkuntza irizpideak. Bertan, modu zehatzian jasotzen dira udalak, zerbitzu eta lan hizkuntza gisa, barrura eta herriari begirako landu dituen irizpideak eta zeintzu diren lortu nahi diren helburuak. Dokumentu oso teknikoa badirudi ere, bihotza handiko dokumentua da. Hitz hauen helburu nagusi bakarra da gure udalean, gure herrian, Arrasaten eta gure herrian, Euskal Herrian, euskaraz normaltasunez bizi ahal izatea. Dokumentua ez da nobedadea, Arrasateko Udala aspalditik ari da euskara sustatzen, eskuartean duzuna zazpigarren euskararen erabilera plana da. Aztertzen eta berritzen ez dena erdoildu egiten da. Asko egin da eta aurreratu dugu azken hamarkadetan Arrasaten, euskaraz normaltasunez bizitzeko ahaleginetan eta praktikan, baina bide luzea dugu oraindik eta hori gutxi baliz bezala, erronka berriak areagotzen ari dira. Digitalizazio ikusgarria, lurralde handitzetako pertsonen etorrera eta abar. Txostenean, honako aipatzen da hitzez hitz. Helburu nagusiak, Arrasateko Udala euskararen normalizazioan eredu izatea eta jarraibideak eskaintza gainerako erakundeei, azalpenik behar ez duen helburu ausarta. Plana erabateko adostasunarekin, aho batez diktaminatu dugu Euskara Batzordean, eta ona ekartzen dugu onartu izan dadin batzordean izan duen babes berdinarekin. Oraingo lana, paperean dagoena, ahalik eta txukunen garatzea da, pertsonak eta entitateak erakartzeko eta irabazteko. Euskararen biziberritzeari dagokionez, udalaren zeregina ez da plan honetara mugatzen. Herrira begira, Arrasateko euskalgintza osatzen duten elkarte eta pertsonekin elkarlanean ari gara, eta besteak beste, gehike ekimenaren bidez indarrak batu nahi ditugun erronkei arrakasta heltzeko. Zinegotzi eta udal langile guztioi, aurrera daramugun dinamikan gurekin nahi zaitugu, zure parte hartzerik gabe ezinezkoa baita helburuak lortzea. Bidea elkarrekin egingo dugulakoan nahi duzuen arte. Bai, Eba Buin. Bai, Joanari eskatzea ez azaltzeko, esan duzu Podemoseko zinegotziak erantzun bat eman zuela, baina ez duzu ez jarri kontestuan, orduan eskatuko dizut, jartzeko bestelanik egingo dut. Bai, Joana Sánchez. Bai, gure ekarpena da zen, egiten diren aktetako batzuk elebidunak izatia, gure alderdian hobeto landu ahal izateko. Eta erantzuna, Podemosen partez erantzuna izan zen, itzultzale neuronala erabiltzeko, edota gure taldia, gure gaitxi jasotzen duen aportazioa horretarako erabiltzea. Hori da. Hori, itzultzaile neuronalarena ez nauen esan, akta hor dago eta grabauta daukagu gainera, beraz ikusi dezakegu. Esan nuena da, alderdia jasotzen dugula asignazio bat, eta erabiltzeko horrelako beharretarako ez. Nik egiten nuena hori zela, esan nuen batzordean. Orduan, ez dut ulertzen, besterik ez. Mantenduko duzu abstentzioa. Ados
Boskatzera pasatzuko gara. Euskararen erabilera planaren onarpena, den alde. Planaren kontra, abstentzioak. 18 baiezko eta 2 abstentzio. Bale, 9. puntua, alkatearen ebazpenen berri ematea. 10. Euskararen eguna mozioa, EH Bildu eta Elkarrekin Arrasate udal taldeek aurkeztutakoa. Azken hamarkadetan, euskalduntze prozesuan urratsak eman badira ere, egun indarberritze bulkada ahuldua dagoela agerikoa da, eta datuek geldotze aro batean sartu garela erakusten dute. Euskarak egun hizkuntza minorizatu baten adierazpide ezberdinak bizi ditu. Ezagutza erabilera binomiari dagokionez, hizkuntza gaitasunen eta motivazio sistemaren garapenean urratsik eman gabe erabilera kurbak ez du gorantz egingo, eta beranzko joerari eustea zaila izango da. Euskararen kontrako oldarraldi politiko judiziala egiturazkoa da, eta indarrean dagoen araubidea auzitan jartzera iritzi da. Mundua zeharo aldatu da, 20. mendeko hizkuntza politiketako askok ez digute 21. mendean balio. Hau honela, ezagutza eta erabileraren arteko korapiloa berrikusi aztertu eta hausnartzeko unea iritzi da. Orain arte egiten ari garena, eginez ez dugulako aurrera egingo. Are atzera egingo dugulako. Hildo honetatik, udal gobernuak adierazpen hau kaleratuko du abenduaren 3. bueltan. Hizkuntza politikan jauzia eman eta kontzentzu politiko berriak eraikitzeko aldarria eginez. Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena. Euskararen alde inork egin dezakeenaz galdetu ohi dugu sarri euskalistunok. Bereziki Euskararen nazioarteko egunaren inguruko gogoetan. Ezinuka jakina egin beharreko galdera eta gogoeta dela. Baina ez litzateke inola ere zilegi, are gutxiago baliagarria, ikuspegi horretara mugatzea Euskararen aldeko jarduera. Euskararentzat egoera berezian iritziko da 2024ko Euskararen nazioarteko eguna. Izan ere, urte luzeetan administrazioa euskaldutzen egindako lanak oinarri izan duten egitura juridikoa zalantzan jarri duten hainbat epairen ondotik. Inoizko herritarren erantzun handienaren biharamunean gaude. 30 urtean, Euskarak ukatu ezineko urratza egin du administrazio publikoan. Erabat gaztelaniaz funtzionatzen zuen administrazioa euskalduntzeko bide luzea eginda. Hainbat erakundek ia erabat euskaraz funtzionatzera heldu arte. Ez da bide erreza izan, baina konbentzimenduz egin dugu bidea. Euskarak irabazi beharreko eremua zela sinesten genuelako eta sinesten dugulako. Hizkuntza gutxitua da gurea ordea. Eta hizkuntza gutxitu baten biziberritze prozesuan egiten den sustapena eraginkorra izango bada, babesa behar du, babes osoa, baita lege babesa ere. Euskal jendartearen gehiengoak euskararen aldeko jarrera du. Eusko Legebiltzarrak esaterako, adostasun zabalarekin hartu zituen azken epaiek mugatu naiz dituzten legeak eta dekretuak. Botere judizialak adostasun zabal horren babesarekin egindako hizkuntza politika trabatu nahi du. Gure erakundeek hartu eta herritarren gehiengo zabalak babestu dituen erabakiak defendatzea dagokigu beraz. Nahikoa dela esatea eta ausardiaz aurrera egitea. Euskaraz aurrera egiteko ezinbestekoak dituen hizkuntza politikak bultzatu eta horiek babesteko legeen oinarriak adostu behar ditugu. Erakunde publikoi dagokigu euskararen biziberritzea benetakoa eta noranahikoa izatea ahalbidetuko duden akordio sozial eta politiko zabala lortzeko bidea egitea. Abenduaren 3 egun aproposa da bide horren abiapuntua marrazteko. Adostasunez nora goazen argi esan eta egin beharreko urratsak zehazten hasteko garaia da. Hori esan ziguten azaroaren 4an Bilboko kaleak bete zituzten milaka eta milaka herritarrek. Euskal Herriak euskararen aldeko lanean jauzi kualitatiboak egiteko garaia du, eta adierazpen hau sinatzen dugunok horretarako konpromisoa hartzen dugu. Hitzartu nahi duzu, Ados, Joseba Espeleta. Kaixo, berri doe. Euskararen egunaren inguruko kontesto historiko apurtxo bat azalduko zuet. Eusko ikaskuntzak, Euskaltzaindiak eta Lakuako gobernuak 1985an adostu zuten abenduaren 3 Euskararen nazioarteko eguntzat izendatzea. Baina egun seinalatu horrek ez ditu urtengoan 29 urte beteko, 75 baizik.
Noiz eta nola sortu zuen munduko hizkuntzarik zaharren eta berrienaren eguna? Abenduaren 3 Euskararen nazioarteko eguna izango zela adostu duzuten Eusko Ikaskuntzak, Euskaltzaindiak eta Eusko Jaurlaritzak 1985. San Francisco Xabierkoarekin lotzen da eguna. Francisco Jatxu Azpilikueta hori 1552ko abenduaren 3 hil zelako Santxuan ugartean eta hil aurreko azken hitzak bere ama hizkuntzan egin omen zituelako. Baina egun horrek ez ditu aurten 29 beteko. 75 beteko ditu aurten munduko hizkuntzarik zaharren eta berrienaren egunak. 1949an hasi zen Euskararen nazioarteko eguna ospatzen. Eta momentu egokia da behar bada, Bigarren Gerra Handia amaitu ondorengo Frantzia jadanik liberatuan, baina euskaldunentzat ezain liberatuan, sortzen eta mobitzen ibili ziren batzuk gogoratzeko. Eusko Ikaskuntzen 7. Kongresua 1956ko irailean Lizarran ospatzeko zegoen antolatuta. Bertan bera utzi behar izan zen jakina gerragatik. 12 urte luze gogor berandutu zen, bi gerra gogor luzeren ondoren, 1958ko irailean antolatzeko biarritzen. Jose Antonio Agirre lehendakariaren babesa izan zuen, eta Ameriketako eta Filipinetako euskaldunen laguntza ekonomikoa. Kongresu hartan, kontinente guztietan sakabanduturiko euskaldun erbestaratuak elkartu ziren kulturaz, hizkuntzaz, ekonomiaz edota zientziaz hitz egiteko. 250 txosten aurkeztu omen ziren 15 jakintza alorretan. Etorkizunaz ere hitz egin zen eta hurrengo urtean garatzeko geratu ziren gai batzuk. Aipagarraina, lau hitzetan esanez gero erraza ematen duena, Euskal Unibertsitatea sortzen hastea. Beste zergin bat, Euskara biziberritzeko bidean. Munduko euskaldun guztiek abenduaren 3 Francisco Xabierren eguna Euskararen nazioarteko eguntzat ospatzea, lelo honekin. Lotxa handia litzateke guk euskaldunok geure hizkuntza galtzen ikustea. Euskara galtzen alizera ikusten ari zen euskaldunak, hain zuzen begibistan. Lotxaturik batzuet, kontzientzian diri gabe beste askok. Eta Magnus Otaren ideia hori garatu zen hurrengo urtean. Euskararen egoeraren kontzientzia hartzeko eskatu zitzaien mundu guztiko euskaldunei. Eta diru eskarak egin ziren indarguneak antolatzeko. Egun konkretu hori hartuz erreferentziatzat. Abenduaren 3. Injunde de la langue basque, dans le monde entier, será celebré infua pagan. Euskararen nazioarteko eguna mundu guztiko euskal elkarteak kolaboratu zuten 1959an, asmo horren alde. Santageda jaiak profitatu zituzten Mexikon eta Euskararen nazioarteko egunerako eskatzeko. Eguna bera, leurak bat elkarteak antolatu zuen Argentinan, Mexikon, Buenos Airesen, Parisen eta beste leku askotan ospatu zen. Euskararen nazioarteko egunaren fundatzaileak Manu Sota, Manuel Intxausti, Telesforo Monzón, Pierre Lafitte, Luis Dassans eta Jan Saint-Pierre izan ziren. Iraganaren osin beltzean desagertu direnez, komeni da astuak lantzean behin oroitzea. Manuel Intxausti, Manilan jaioa 1900 urtean eta Ustaritzen hilia 1961 Filipinar enpresari euskaltzaldea, estatu batuar hiritartasunekoa. Bergaran, Olaso Dorreko artxiboan, Manuel Intxaustiren gutun badago, Telesforo Monzoni idatzia, antolaketaren ondinorakoak argitzen dituena. Telesforo Monzon, Bergara 1904, Baiona 1941, politikari abertzalea, Eusko Jaurlaritzaren kultura kontseilaria izan zen 1952 arte eta idazlea. Hegoaldeko abertzaleak eskutuan geratzea komeni zen, hor zegoen Pierre Lafitte, Luuso 1901, Baiona 1945, apesa, idazlea, aitzina eta herri aldizkarien zuzendaria, baina Lafitte ere markatuko zegoen abertzale moduan, erdaltzaleak mintzeko beldurrez beti euskaltzaleak. Eta Manuel Intxaustik, Luis Dassans eta Jan Saint-Pierre aukeratu zituen Euskararen aldeko deialdia egiteko. Luis Dassans, Ustaritze 1888, Ustaritze 1976, nekazaritza ingeniari, politikari eta euskaltzalea Eusko Ikaskuntza Laguna Artearen ordezkaria zen. Eta Jan Saint-Pierre, Milafranga 1884, Milafranga 1941, apesa, idazlea, euskalduna eta herria astekarietako erredaktorea eta gure herria aldizkariaren zuzendaria. Eta azkenik Manu de la Sota, Getxo 1897, Bilbo 1989. Idazlea eta militante abertzalea. Berearen izan zen Euskararen nazioarteko egunaren ideia eta hasierako bultzada. Bilboko familia aberatxeko aurride desbideratua, jagi-jagiko militantea, polifazetikoa, Atletik Futbol ekipoko presidentea, Federico García Lorcaren adizkidea eta sortzailea, esen Euskararen alde hasi berria.
Errepublika aro laburreko Euskal Antzerki berpizkundearen bultzatzaileetako bat izan zen behera, Irlandara ireak ekarriz batez ere. 1957 erbesteratu eta Manu Sota Euskadi Futbol Selekzioaren turneburu izan zen. Eresoinka kanta dantza espetakuloa ere berak idatu zuen munduan zehar. 1958tik aurrera Euskal Gobernuaren Nueva Yorkeko delegazioan egon zen, harik eta 1958an ja Biarritzera aldatu. 1958ko Eusko Ikaskuntzen Kongresuaren antolaitza izan zen, eta Euskaltzaindiak gerran ondoan berrairik izenean, Euskaltzain izendatu zuen. Eta oin, irakurriko zuet, 1959 urtearetan, Euskararen eguna salata atarazan manifestua. 1959, oinjali 75 urte. Eri gaizkeda eskuara, hil urran espada ere, egun oroz gibelera tari, iparretik egorat, 7 herrietan barna ala da gaitza. Maulen, Sibirioko hiri nagusian, ez dakite gehiago euskuararik, eta basaburuan galtzen ari dute. Donapaulun ez dira gora, eta Donibane Loitzunen ez dugu aspaldian entzun aurrik eskuaraz mintzatzen. Ez dugu Leister horre eskuararik batera dituko. Gipuzkoan berdin gibelera tari da gure mintzaira. Gero eta gutiago mintzatzen dute Donostian, Errenterian, Pasaian, Irunen. Orotoan kantu bera dugu entzuten, gaztek ez dute gehiago eskuara mintzatzen. Badakigu Nafarroan zer den gertatu, bi mende barne, soko guztietan eskuara galtzerat utzi baitute. Bizkai, Araindiak eta Arabak ere erakusten daukute zer gerta ditaken non nahi. Bagaudeola, hitzik erran gabe, asolari gabe, arrangurari gabe, bizkitartean, gaztek ez badute eskuara mintzatzen, hainitz urte gabe, ohiko eskuararenak egin du. Eskuetatik errotzerat utziko dugu mendeak iraun dituen munduko mintzairarik xarrena, aurra horretatik gure bihotz beharriek azkar edo esti, baina beti gogotek hartzen dutena. Galtzen badugu ordea eskuara, galtzen ere dugu euskaldunek gure ezaugarri ageriena, begikoena. Ezote dauka berekin gure mintzairak gure izaite guzia, berekin maite dugun guzia, zinesten dugun guzia berekin. Bai, galtzen badugu eskuara, menderen benetako hilarrietarat dramagu ehorzterat gure herria. Eman tazabaltza zudio gure kantuak, baina zer diogu munduari emaiten ahal ehortziak bagiragu aur? Mundu honek ez duke deus honik atarako gizaki hiletarik, jendalde biziek dute hasiko. Horra zertako behar giren laiatu eta saiatu gure euskararen begiratzerat. Bagirela eta bizi girela erakusten dugu, gure eztabaida eta bereizkeriak hasten ditugu, guziek batean gure mintzaira zaintzeko. Euskaldungoaren berpistari buruz, erabaki dugu beraz, eskuararen eguna egitea aurten eta ondoko urtetan. Gure odolokoen bihotza handia eta gogo zabala zituen gure harrita San Frantses Xabierrekoaren festa eguna, abenduan 3 izanen da egun hori. Eginen da ez bakarrik Euskal Herriko hiri, herri eta herrisketan, baina nere Euskal Herritik kanpo, hurbil edo urrun, euskaldun multzoak aurkitzen diren bazter guztietan. Delako egunaren xedeak litezke, bat, beren mintzairen amodia pistea eskualdenen bihotzetan, berek mintza desaten eta beren aurrei helaraz, ikertzean non zer egin ditaken hortako eta xede edo bide noberenak gogoan hartzea. Bi, egun horren ogoretan, eskuararen edatzeko eta goraipatzeko bilkura zerbait montatzea, hitzaldi, agerkari edo kantari, pentsulari, eleketari, zoingeiako noka. 3. Bilkura horretan edo bertzalde, eske bat egitea, eskualdun bakoitzak eman desan, unibertseko bat, tokiko biltzarrak erranen duena, eskuararen laguntzeko diru puska bat bildadin, aurren liburuak edo eskual ikasbideak agertarazteko, kaseta eskuarak edo eskual ikastegiak sustatzeko, euskaldungoaren alde diren batzar guzien lauskotzeko beti. Badakigu munduko euskaldun guztiek entzunen dutela gure deia eta guztiek zerbait egin nahiko dutela gu bezala gure mintzairen alde gurekin batera. Eta sinatzailea ziren garai hartako Eusko Ikaskuntzen Lagunartearen izenean Jan Saint-Pierre eta Eskualtzaleen Biltzarraren izenean Luis Dasans. Bai, Aritz, burua. Bai, atxaldeon guztiak. Desde el Grupo Socialista de Arrasate, nosotros vamos a apoyar la moción que tenemos pactada en UEMA o en UDEL. Esta que nos están presentando
no está acordada por todos los grupos y creemos que va en contra de ello. Con lo cual, nuestro voto será en contra. Bai, Ander Garai. Bai, arratsaldean danoi. Bueno, euskararen eguna gaur, ni ez naz Joseba Induzko historia eta nundi datorren eta segaitxigazen hemen, orduan, ni gaur egunera elotuko naz eta mozioaren alde bozkatuko dugu, por supuesto. Etorri bazan deklarazio instituzional moduan alde egongo ginen, eta orduan honekin bebaiez. Mozioan bertan zati baten bai agertzen da, gaur egun dauen oldarraldi judiziala euskararen aurka, eta hor, hor indarra jarri nahi dut, egisa da, konsenso batetik, eta bide luze batetik, eta lan asko, jende askoren lan askotik iritsi gara gaur egun gazen egoerara, euskararen egoerara, baina badau zati bat, eta judizialki eta hori ikusten da azkenengo epaiekin, euskararen aurkako epaiak atera diela, lan munduan bereziki. Hizkuntza gutxitua dala esaten dugu euskara, baina batzuentzako hizkuntza gutxietsia da, eta horren aurka agertuko gara beti, euskal hiztuna garen heinean beti defendatuko dugu euskara, horretan gabiz, oin dala 109 urtetik alderdi moduan, eta militante moduan gabitzenak euskara defendatzen, uste dut pausu txikiak ematia oso garrantzitsua dela, holan iritsi gara onaino, eta gaur onartuko dan mozinua beste pausu txiki bat izen alda, 8. puntuan onartu dan euskararen erabilera plana beste pausu bat izango da, eta azkenean nahi badugu euskara mantendu, euskara zaindu, eta euskara defendatu horrelako pausu txikiak eman bidiez, ez? Hemen salatzen dugu euskarak bizi dagoen oldarraldi judiziala, berriz esango dut. Euskara hizkuntza gutxitua, baina ez gutxietzia da, eta gaur azentua jarri nahi dut baitza postasunetik, aurten zoritxarrez, 2024 urtean, niretzako 3. aldiza da euskararen gaineko mozio bat, ebazpen proposamen bat gainean hitz egiten gauela, aurreko biak batzar nagusietan, oldarraldi judiziala medio eta gaur Arrasateko dalian euskararen eguna dela, batzar nagusietan Podemosek ezauen babestu besta, gaur benetan posgarria ikusten dut Podemos hemen bebai egotia, uste dut esan duten moduan akordioak ingo dagoela euskera askoz fuertiagoa, eta horregaitzik uste dut eta azentorio behi jarri nahi dut, posgarria ikusten dugula eta gure aldeko bozka emango dugu. Eskerrik asko. Baike Paurteaga. Nori gauzatxo bat bakarrik esatia. Josebak ondo esan dagoen moduan, orain dela 75 urte, ideologia guztien gainetik gure hizkuntzaren alde bildu ziren pertsona batzuk eta lortu zuten akordio batetara llegatzea, eta posten gare behintzat hemen gauden alderdien gehiengoa alde egotea. Ez dugu ulertzen zuen kontrakotasuna, iaskoaren oso antzerakoa da eta iaz alde bozkatu zen duten, eta urten ezeskoa, nik uste asko pentsatzeko eman inbarko lizuekela ezesko horrek, eta bestalde batetik, gainontzeko alderdiak alde egotea, posgarria da. Aklaratzia, nahi ginula, zuk esan duzu bezala, adierazpone instituzionala izatia, baina, ezin izan da horrela izan. Aurrengoan danak ados gauden eta gure hizkuntzaren alde benetazko aurrera pausuak ematen ditugun. Bani bozkatu aurretik eta Josebaren azalpen eder horri osatzearren, gureko neuke omenaldi txiki bat egitea gure birramandriei, gure amandriei eta gure amei, izendienak hizkuntza zaindu dutenak, baserrixetan eta etxietan, eta beraien gandik jaso dugu gure euskarazko lehen hitzak, eta gureko nauke eurei omenaldi bat egitea baita gaurko euskararen egunean. Orduan, guazen bozkatzera, mozioaren alde, mozioaren aurka. 18 baiezko eta 2 ezezko.
onartua gelditzen da zorionez. Galdere eskeak? Andoni Arratibel. Bai, atzaldeon, motz-motz. Hau, enduko plenua izan da, aprobetxau gurot Santa Masak, Gabonak, eta azken finean eguko jaixa kantolatu daubien eragile danei eskerrak emutia, baitza Santa Mas komisionuai, eta, aste hon urtengo dan, eguko jai hauen egitarau haundixakin, herritarrak animatzea parte hartzen eta disfrutatia, egun honek. Basti barik. Eskerrik asko, Andoni, eta beni bebai, konpartiutu ondo pasau neguko egunak, eta baita gureko neuke gogoraraztea, eraila izan dan pasaitarra, Leonor, izan deixela azkena, ez urte honetan, baizik eta horrenguen bebai. Eskerrik asko.